Eneritz idazlea, abenturazalea eta erresilientea da. Estela Bidaia izeneko liburua argitaratu zueniaz, eta ze liburu den, berak azalduko digu, gurekin da, Eneritz Martin. Arratxaldeo! Arratxaldeo! Eneritz. Eta esku artean duzu, ezta? Bai, Hortxe da. Oso, ongi. Estela Bidaia liburua argitaratu zenueniaz, zure bizipenetatik abiatutako eleberri laburra da, ezta? Hori da, bai. Azken peinen nire hemen azaldenan guztia, nire bizitza pertsonalen biziteten zerbait da. Eta nire bizitzetan egon gora berak eta dena hemen dare idatzita. Kontatuko diguzu zer den zuk bizi izan duzuna, zuri gertatu zaizuna? Guain dela 6 urte nire bizitza aldaguntzan. Osa, norabide bat zeuken eta beste bat hartu zuen. Garuneko tumore bat diagnostikatu ziaten, eta hori kendu bazan urgentziz. Eta hor sortu zen, Estela. Eta nola kontatzen duzu bidaia hori? Hori da, bai. Ez da, liburu enten, ez da inundik inoa azaltzen, ospitalitza, edo gaixotasunitza, ez, osa, kontatzen da historia bat, neska batean historia bat. Neska, nik jarri dut 18 urteko neska bat bezala. Baina gutako dozein izan daike. Historia horren protagonista esango genuke. Ze kontatzen dituzuen Eneritz, zailtasunak edo zeharkatu behar izaten ditune, edo gainitu behar izaten dituen arazoak edo agian? Bai, kontatzen da neska honen bidaia, jasontzi baten, eta justo da metafora bat, nahi gertatu izan zaizkiten gauzakin. Baina berez abendura da. Beraz, protagonista 18 urteko neska bat, itxasontzi bat ere aipatu diguzu, bidaia bat ere bai. Ze pertsonaia gehiago aurkituko ditugu bidaia horretan? Nik uste irakurrita... Ondo, irakurri egin behar dugu, ezta? Bai. Ondo. Ongi. Arrantzalaren bat izango da agian tartean edo? Igual bai. Islatu nahi duzu agian, Eneritz, minbizia diagnostikatzen dizuten momentutik, ez, hasten duzun abentura hori, bidaia hori, pertsonaia hasieran eta bukaeran ezberdina da, badago progresio bat? Bueno, nik enun minbizie euki, eukin tumore bat. Zorionez tumore hori ona zan, honetik txarrena, baina ona. Eta ez, hemen erakustetena, da nolabait bideo hortan zailtasun eukitzen duzun, eta horiek nola aurrea eraban, eta horietatik nola atera. Eta zerk bultzatu zaitu eleberria idaztera? Hasieran oparik bat zan. Hasi nintzen idazten, nire ama, ni oso gaizki neonen, nire ama zitzalako idazten, bere lagun, beretzako lagungarri ezalako. Eta hasi izan idazten, eta guain irakurtzeko kafaz izan naizela, ze ez dit minikiten, honi buruz zitzaita. Eta guain irakurritela, esan dut ideia hona izan daike. Eta zure ebakuntzari buruz hitz egiten hasita, garuneko ebakuntza horrek berriz ere zerotik hastera bultza zintuen edo gauza asko berriz hasieratik ikasi behar izan zenituen? Bai, bi ebakuntza aurkitut. Lehenengoa eta gero, bai, gelditu nintzela ezin ibili, ez nun hitz egiten, begik itxitan eusken, nintzen oia den txanda zeun pertsona bat. Eta gaur egon, bitaiatu indet, ikase indet. De hecho, hemen nintzen beste batean eta esan nun,
Italia juteko ez dakit gogori neukela. Eta esan, Italia junitzela lanea, bekadat eskura honon, eta Italia neun naz. Egira, ederra, horrek bizitzan horrez baitere birplanteatu egiten da horrelako gauza gertatu ondoren, ez da? Bai, aipatu duzu helen, ez? Gerora surfista bat orkizuela, ez? Uste dut hemen tabla gainean, ez? Olatuak gainditzen, ez? Aritu behar izan duzula. Bai, esan dezu birplanteatu, nik uste bai batela bizitzaei buelta batean da osnartu, ez? Azkenen nik uste bizi gala oso azkar. Eta ez dut denbora bat hartzen, gelditu, eta ikusi zein deun, eta zein nahi den. Eta nik uste horieta garrantzitsua dela. Esan diguzu liburu irakurri beharko dugula, jakiteko spoilerrik ez dugu egin nahi, Baina txoritxo batek esan digu arrantzale baten pertsonaia bat badagoela. Ze garrantzia dauka pertsonaia horrek, bidaia horretan? Arrantzalea nire prozesu guztientan oso garrantzitsua izan den pertsona da. Eta horren ingurun gehiago jakin nahi zuen liburun. Benetan, eske liburu irakurrita arkitu barri edu da guzti horiek. Erresilientzia hitzarekin definitzen duzu zure burua, eta hau zuk diozu, 7 aldiz erortzen bazara, altxa zaitez 8 aldiz. Bai, erresiliente hitza azkenen nik uste ez dara. Bakarrik ez behar baten aurren hori gainditzeko indarra, hori gainditza ez da erresiliente izatea bakarrik. Nire ustez, prozesu guztioztan ikastea, hori bai dala erresiliente izatea. Eta nik uste esaldi hori enuke esango nire lema danik, baina oso presen deukideten esaldi bat bai da, eta erresiliente hitza definitu dezake. Eneritz, inoiz galdetu diozu zure buruari, zergatik niri? Bai, noski baiet. Baina nik uste zerbait normala dala, ez? Baina momentu zaioietan bete azkezu biogera. Edo horretan gelditu, eta aurreteko gogoik ezagutzea. Edo hori erabili aurrea jarraitzako. Liburua autoekoizpena izan da, okorrez palima gaude, zeuk idatzi duzu, ilustrazioak eta horiek ere zeuke koordinatu dituzu, zeuke egin dituzu edo? Dena nekiten. Dena zeuke egin duzu? Bai, nire zailtasun guztiik eukitare, dena aurrea atea. Eta martxoaren 7an egingo duzu aurkezpena? Bai, lehenengo bertsua erdera izan zen, Estela el viaje, eta aurkezpena Madrilen egin, eta Estela bidaia euskerazko bertsionen aurkezpena, behar zainen nengo dut, eta ilusio nire egiteit. Gaina nire herrin. Eta non eta noiz eskuratu ahal izango dugu liburua edo nola? Martxoa 7 bertan, ni egongo naiz noski. Eta horren dosi daiteke. Gero baita Lilabeli opera dendan, baita lortu daiteke. Eta nire sare sozialen bidez, Estela el viaje, Instagram konduaren bidez, nirekin harremanetan jarrita, eskuratu daiteke. Guere hemen ari gara pantailan errotuluetan informazio hori guztia jartzen. Estela bidaia, oso itxura ona dauka liburuak, eskerrik asko azalpen guztiengatik.